Durante 4 años, cientos de policías armados hasta los dientes, policías nacionales, guardias civiles, entraron a nuestras casas, nos incomunicaron, nos torturaron y nos encarcelaron. Cuando nos vinieron a detener, éramos militantes políticos. Cuando estuvimos en la cárcel, fuimos militantes políticos. Hoy somos militantes políticos y mañana seremos militantes políticos. Hainbat herritar asanblada irekietan biltzen hasi ziren eta mugimendu bat sortu zuten Gasteizko harresian. Batasunaren eta batasunaren aurkako epaiketako auziperatuen izenean, mila esker eta zorionak. Gazta auziperatuen partetik benetan, zorionak guztioi, la hostia zaete, gaur erakutsi guzue benetan elkartasunitik konpromesora pasatzeko pausua nola eman bar den. Sarriola indiak zioen, gure herrian bakezale asko eta bakegile gutxi daudela. Guk ere bakea nahi dugu, baina justizian oinarritutako bakea. Justizian oinarritzen ez den bakea, isilpeko gerra ozena baino ez da. Horregaitik, justizian oinarritutako bakea behar dugu. Eta horregaitik, Goizane, Zumai, Pou, Anton, Jagoba, Jon, Nestor, Jon, Aitor, Bitxor, kalean behar ditugu, epaiketaren zain, epaitzen ari diren gainontzeko 300 euskal herritarrekin batera.